joeten etxe nien batera, 6 urtean zera betu. A ber, Obaz. Gero amatza, bueno, guantxe laster konponduko da bi, zizo hortako eskolape, eta konponduko da bi ez da basiko, bueno, arixe konpondua bi zenien, hostien San Franciscora, así que horretzen da, tian egin Santa. Kanta baino, de cara al sol bestien, bueno, danoko lan eskoltzute, bueno, sekuleko zen. Gero, maistri bekin gainon Loreto, Logroñoko esan, da berek ezekilen euskeraz, eta guk erderaz eskainu jakin. Da horri bikin ginen, nahiko larri, da kastigu beri, bueno, espliketos kultxo zer erderaz, da guk erdiz jaitu ez. Eta gero, la redacción, enviar, eta redazio ezela nahiten gainon bestakit, alda moduen. Eta bueno, qué castigos, madre mía.